Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, hasi da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua irautzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik ta aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, jaikutzen gaitu. Ni nahi zanen Judit Marta talea, ni nahi Ingrid Paula Maribi Andrea, ni nahi zipoitu zenuen emaztea, ni umezurtz utzi zenuen umea, daur egingo dizun emakume.